beste eraikin bixe batera, eta honek funtzionako dau, eta autonomoen. Osea, goizeko, amarretatik, abeko sortzirik arte, bakotxan egin, erabiltzeko moduen. Gero, hemen dugu zuen, maixek, euskix hartzeko modun, tobaili pintxeko, eta zeuen era. Torre, aurrera. Saltamos a hacer, ez da zategitako. Ez da urik bape galtzen. Galtzen dana da, bakizu, ebeldi hona deunin, evapora huitzen da, ure evapora huitzen da, orduan, enbierrizaten da, evaporeten danien, apurtxu bat rekargau. Baina, badakio hemen eurixe bitzen da bena, orduan, hemen jauzten dan eurixe be barrure sartzen da. Momentu baten euri geixe egingo balau, depositxue total bete orduko, elektrobalbula batzuk inda, automatiko ipinitxe, orduan sarratu itzen da, eta directamente eurixe itzen da bena, erreka juten da. Bestelan, depositxu eurixe hartu albadau, hartu itzen dau. Orduan, hemen udan be eurixe itzen dau, orduan, urik praktikamente izebesta gaztan. Eta gero, hemen, aparte dau, beste lokal bat, horrek neguen, dana desmontau itzen da, eta gorde itzen du. Eta, oin ude partien, zeuek, etorri zaden hona, nahi bozue, tobailie, maixe, osilie, ekarri, dau hemen leku bat, gorde alde izuen. Udaletxien, korreo elektronikoa, zuen telefonuen korreo elektronikoa demon, arek link bat jatzeko zuen, eta aplikazio bat bajatu, eta telefono mobilaz zabalduko zuegu bati eu. Hemen dauen temperaturie, da ez da gaur txorrun dauena, hau asko pelau da. Zebeti zirkuitun dauelako, epeldu itzen dugu. Ez zapatila egin. Bueno, denengo epie, luntxa sartu, hemen dizien, arti zabaldu, honek mueldi duke, hau beti zarratuko da, zebeti komunia zarratutu, orduan, sartu, eta etorri barrure. A ver, Torri! 6, 5,